emozionatzen naizenean, negarre egitea gustatzen zait. Ara, nik ere badaukat horrelako emoziozko kontutxo bat. Ze? Asko gustatzen zait, nire gurasoak bezarkatzen dauten momentua bizitzea. Begira, nik lo hartzeko norbaitek ipuin bat kontatzea gustatzen zait. Nire ez diate kontatzen, baina nik beste gauza bat daukatzui kontatzeko. Nire lagun berri batekin egiten dut lo, gorri panpinarekin, eta gauean esnatzen naizenean, bera estutu eta berriro loak hartzen. Aizue banik ere kontutxo bat daukat, bai. Gelan, bilagun ditu guztoko. Josu eta Ludia. Eta aurreko egunean, musuan eman nien. Zuek ere lagunok, esan kontutxoak elkarri!